Zortzi terdiak heldu orduko goizero noa horrela nerea etxe langile bat da nerea ez da hotela ederki dakit seme alabak eskolara joan direla hortzak garbitu eta hartu den dutxa bat epela nere erropa onenak jantzi beti gaizki bainago bestela irribarre bat ensaiatu dut ia goizero bezala baina ispiluak ere badaki gezur bat baino ez dela. Terdi nabilenetik lanpostu baten peskizan eta lurrina lepora bota bombilla baten gerizan kalera noa kaleak nere sentipenak gorde ditzan disimulatuz bezela noa bizkar zuzen ez da ditxan ejekutibo batzuk ementan amaika maleta gris gazte jendea parkean eta jubilatuak elizan ume guraso taitona mona jende zorion txugixan zergatikan ezin naiteke haien modukoa izan. Atzean utzi ditut eliza eskola eta parkea eta egin dut nik lanbideko bulegorako parke tartea esan didate ez dugu lanik zer nahi dezu esatea kurrikulumak eta perfilak hori da nere katea
etxera joan naiz ta irri egiteko badaukat borondatea emaztearen aurrean gorde nahi dut nere aldartea zer modu zaude galdetu ez dit bat jakin asmotan kaltean malkoak ordez erantzun diot dena ondo doa maite